Maratoia Olimpiar Jokoetako proba nagusietakoa da. Asko du simbolikotik, esaten da jatorria Filipide soldadu greziarrak, Kristo aurretik ia 500 urte lehenago egindako balentrian duela. Maraton herritik Atenasera ia 40 kilometro egin zituen lasterka, Persen aurkako borrokan lortutako garaipenaren berri emateko. Balentria gogoan garri ura omentzeko, Atenasko 1896ko proban maratoia korritu zuten aurreneko aldiz. Londresko 1908ko jokoetan erabaki zen probak, 42 kilometro eta 185 metroko distantzia izatea. Windsor hiritik Londresko estadiora 42 kilometro zeuden. 185 metroak erreginak gehitu zizkion, lasterketa estadioko palko aurrean amaitu zedin. Atzo korritu zuen maratoiko proba Estela Navascuez Nafarrak. Ezin izan zuen lasterketa bukatu, bero kolpea jota izan ere, beroa eta hezetasuna aurkari handietako bat dute kirolariek Rion. Gaur Azpeitira etorri gara, Asier Cuevas Eibarko maratoilariarekin hitz egiteko. Navascuezek alboan izaten du Cuevas entrenamentuetan laguntzeko. Lehendabizi baina prentsaren errepaso egingo dugu, eta Imanol Magro eta Eneko Iztelleriak Rio de Janeiroko Estadio Olimpikotik bidalitako bideokronika ikusiko dugu. Olimpiar joko hauetan ikusmin handia zegoen jarrita Usain Boltengan, eta lehen finalean 100 metroetan ez du hutsik egin. 9 segundu eta 81 unenekotako denbora eginda, Jamaikarrak hirugarren jarraian irabazi du jokoetan lasterketa hau. Mundu osoko prentsan da nagusi Bolt. The Washington Postek adibidez, Boltek berriz egin du titulatu du. Argazkian Bolt, garaipena ospatzen, jada ezagun egin duen bere keinuarekin. Hirugarren urre olimpikoa Boltentzat, 100 metroetan. L'Equipek. Jimmy Picau frantziarrak 7. egin duela ere aipatzen du. O Globok Bolten irudi handi bat jarri du azalean, eta azpian, tximista 3. aldiz txapeldun Rion. Emakumezkoen 100 metroetako probak ez du gizonezkoen akadinako jartunek izan. Shelly-Ann Fraser-Pryce-en favorito nagusienetako bat, hau ere jamaikara, baina hankeko lesio bat arteko brontzearekin konformatu behar izan du. Elaine Thompson izan da helmugara iristen lehena. El Paisen arabera, Shelly-Ann Fraser-ek amaierara arte borroka egin duen arren, Thompsoni pasa dio 100 metroetako lekukoa. Beste hainbat proba ere izan dira, gizonezkoen 400 metrokoan, Baniek arkego afrikarrak Michael Johnsonek 1989an ezarritako errekorra utzi du. 43 segundu eta 300ekotan utzi du. Egunkaria guztietan dute izpide hau ere. Tenisean, Murray eta Del Potroren arteko finala Eskoziarraren aldera joan zen. Britania handiko prentsa izan da albiste honen bozgorailu nagusia. Bien bitartean, Nadalek ezin izan du brontzea lortu. Kei Nishikiro Japoniarrak garaitu du. Espainiako prentsan hori da eguneko albiste nagusia. Aupa berria lagunok, kaixo Gabon. Gaur egun handia izan dugu, biok. Gaur izarren eguna izan dugu. Izarren eguna, espero genituelako batzuk eta ez ustean agertu dalako beste bat, Imanol. Bai, hemen ikusten zuenez, bueno, Olimpiar Estadioan gaude. Ez eta kamar dugu pixkat erreta dago, nahi ikusi ezazuen hobeto kulatzen dugun. Eta oso ikusten. Eta ondo ikusten. Ikusi, hemen komentarista lekoa. Hori da. Bueno, sinestu iguzue. Hor. Ikusten da. Bueno, nik uste sinetxuk iguzuela Olimpiar Estadioan gaudela. Orain asko zer ez alaparta gutxiago dagoela. Zeineko orain dala 10 minutu ze ikusi dugu, Imanol. Ikusi dugu nula Usain Boltek 100 metroko finalia bazten zuen. Marka txukunatekin, 1981. Chris Galdinek ez du hartu du. Finalerritan oso itxurona mandu eta bazirude munduko errekorra hobetzeko kapaz izango zela, baina finalekoa ez da inona izan. Bueno, 1981, kriston sekulako marka da, baina bueno, erakustaldia mandu eta jendea erotu egindu. Osea, inork ez du erotzen jendea Boltek adina. Kontua da, denok Bolten zain geundela, baina aurretik 400 metroko finalean gertatu dela inok esperotzen gauza bat. Bai. Azaldu da Herberetako Hegoafrika barkatu mutil bat Baniekerk eta egin du sekulakoa. Eta sekulakoa esaten dugunean da, sekulakoa 1989tik Michael Johnsonek zeukan marka 400 metrokoan apurtu dulako mutil honek. Apurtu ez, txikitu egin du. 15 euneneko kendu dizkio, hori halako marka batean sekulakoa da, berak ere ezin zuen sinetxi bukatu denean. Ezin sinetxita zegoen, beratu du marka, harritxuta zegoen,
etzekin nola reakzionatu, izoztu eginda, etzukan ez, nik uste berak etzula espero lako markarik, ez da? Nik ere uste ez, eta espero etzunena beste bat zen, Boltek, ez dugu esango, festa izorratu dionik, baina protagonismo zati txiki bat eintzat, kendu dio, Baniakek ez ustean sartu dela Bolten festan, ezta? Hori da, hori da. Eta gero gaur ezagutu dugun beste izar bat, eta ba. Hau etzan ez ustea, izen horrekin zetorrelako jokoetara. Simon? Simon Biles. Kapritxoarekin genbilen, ikusi nahi genula, ezin gara ebendik joan nure ikusi gabe, eta gure egin espresuki horretara jongara gimnasia artistiko pabilera, eta nekoitz, haze bi jauzi ikusi du. Haze bi jauzi, ze urrea nolako alortu duen, ze errastasuna daukan, ze altuera hartu duen, Paloma de Rioren pare jarriko beha, bat komentarioak egiten. Baina, baina, txut, bakoitza bi jauzi egiten zuen, eta niretzat urrea eta zilarra beha zirezik, bi jauzi honena bereak izan dira. Hora xe gozatu dugu, eta gozatu esan edo, goxatu ere bai, goiza ez talako sondo hasi guretzat, ez dela Nabasku ezeke maratoian harrek ere txiki-txiki inda bukatu du, etzan harritzekoak, gu komentaristen lekuan egonda, nahikoa izardi eta nahikoa lan izan deguan egoteko eta irauteko, ba, bentsatu 42 kilometroen bar ditunari zer gertatu dakioken, berak 23. Arte eutxi dio, bai hortik aurrera zein izan du, esan digunez. Ba, gero kronika bukatzeko atxaldean Espainiak Angolari irabazi dio, eta finela horrenetan Frentziaren kontra jokatuko du, partia beroa espero da, iaz munduko txapeketan Frantziak gol bategatik, behin denbora bukatuta zegoen penalti bategatik irabazi zion Espainiari, partio oso beroa izan zen, eta seguro partio berik errat izango zela, baina bueno. Ba, hau izan da gure bigarren igandea, orera. Beste bakarra galdetzen zegoen, Manol. Ba, igandiak hemen beti dira hundiak, eh? Hemen igandiak handia dira. Ba... Men, igandean igandeko jantziarekin etorri behar duzu. Ba, gurea betiko agurra, todo ben, mi Manol. Todo bon. Bilaude, Asier Cuevas, Eibarko atleta, korrikalari, maratoilari, 2001 hainbat maratoi egin ditu, eta sekulako marka lortu ere bai, berak ointxe aitortu digu, bere lehenengo maratoian 2:14 marka ezarri zuela. Zu Asier, bueno, askotan ibili zen maratoitan, lehen txokatu zen, maratoi proba, hor izan genuen Estela Navascuez, Nafarroak atleta, ezagutzen duzu, berarekin egin izan dituzu liebre lanak eta, no, konta apurtxu bate nola izaten den hori, liebre lan egitea berarekin? Ba, Sevillan izan zen, Espainiako txapelketan, eta bueno, ni atera nintzen berarekin liebre bezala egiten, ez da? Hori behar da, errimua mantendu eta berari lasaitu, azkeneko galdian animatu, abiteramento bai ba, lagundu ez eman, debekatuta dago ematia, baina bai lagundu, ireki lekua, eta gero azkeneko, sobre todo azkeneko kaldian, ja, ba, animatu. Mm. Zuek batera ateratzen zarete eta egiten duzue proba, oda, maratoi osua, 42 kilometroak elkarrekin. Bai, normalea erbian egiten du bere lana, 30 kilometrak erotan baino, baina, bueno, ni ineman osua berarekin. Ja, azkeneko metrotan, ja, lagatzen dut, bea da protagonista, bea bakarrikaren sartzeko, baina, bueno, baina, ni egin eban berarekin iza dena, ja. Zuk ezagutzen duzu bera, adiez, atzo proba esuna amaitu, esaten dute asko berotasuna, ezetasuna, importantia da klima eta kontrolatzia? Bai, maratoia lekun, dependen zen lekua itxen dut, ez da? Rion klimatologia oso zaila da. Eta hor aklimatazioa eduki behar da, denaren gorputza ez du berdin aklimatatzen, eta bea ez da ondo aklimatatu. Eta, bueno, azkenean gelditu zen, ez dakit, 20 edo 21 kilometrotan. Hori da, zuk lehen kontatu duzu, ez, 20 kilometroko martxan beha adibidez ikusten zen dula, jendeak sufritzen zula. Bai, ikusten da, klimatologia ez da ona, igual humedade asko eta berua ez dakit, baina humedadia segura aski altua izango da. Bai. Eta hori segin behar dago atleta batek, prestatu, joan aurretik, prestatu, pixkat... Prestatu, gero entzunin behar da ondo gorputxari, edanin behar da, niretzako buztiz behai, eta bueno, eta zu erdimua lasaitu pizkatxo bat. Eta zuk hor, proba luzietan zu batez behai biltzen zara gainera 1 kilometroko probak eta egiten, noiz ikusten duzu zure gorputza, estoia la ondo, hainkak gaur ez daukazule egun ona edo zaila da, jakitia? Zaila da, baina bueno, nila urte asko dara ma eta oso ondo ezagutzen den, nire gorputzari eta ondo entzuten dut bere abizuak. Bai, zukileak nabaritzen duzu, ba, hainkak gaur sartu edo gorputzez, bai. Bai, eta bueno, gero batxutan gertatzen da,
igual gorputza ez doia ondo, baina gero buelta ematen dau, eta azkeneko kaldia ondo arkitzen zara. Adibidez, egun kilometroko probak eta zer da, guztiz ezberdina prestatzia olako proba luzia, eta, hau da, maratoia baino, bikoitza baino gehiago. Bai, baina prestakutza oso ezberdina. Egun kilometrotan gauzak azkarrak ez dira itxen. Itxen dira gauza luzia eta indarrazko entrenatu, mendian ibili eta entrenamentu luziak egin. Eta maratoian, bueno, entrenamentu luziak itxen dira, baina bebai itxen dira entrenamentu azkarrak. Zukoin, esan duzu, aurten daukazula, bueno, helburu bezala munduko txapelketia. Bai. Egun kilometroko proban. Bai, Espainian izango da Los Alcázares, Murtian. Eta, bueno, eta haber ze ateatzen da. Nire prestakutza dago enfokatuta horretarako, eta ikusiko dugu, haber nola ateatzen da. Ze itxaropen daukazu bolan? Ateatxia, haber nola ateatzen dira goza, gero, eta ondo ikutxe emanez, ba, bueno, irabaztia zaila da, baina bueno, hor aurrian ibiltzia. Zakita basun hor denbora bat ezok markatu eta pixka erreferentzi... Oaindekan ez, asko ganditzen da, baina, bueno, baina nire helburua da nire marka bitxia eta ni badakit, nire marka hobetzen badet aurrean egon lezera. Eta maratoiak eta aia albo batera utzi duzu, zo jarraitzen duzu bai... Etxendo maratoia, baina beste nibela. Zaila da konpaginatzea maratoi goi maia kilola itxia eta un kilometro. Guan, ja, nabaritzen, zentartutzen naiz, egun kilometro da. Bale, eta gero, hemendik aurrera bere jarraituko duzu liebre lanetan estelakin jarraitzeko... Ba, hori ez dakit, haber, datorren urtean nola doa demoraldia, igual estelakin edo bestekin. Baina, estela da nire ekipokua, eta, bueno, eta... koinciditzen bagara, ba, igual egingo dut erbi bezala. Nola prestatzen dira, maratoi bat prestatzeko? Oala, ez dakit esumate egun lehenago prestatzen hasten da jendia? Gu itxen dugu prestakuntza hogei egoetabi aztekua. Ta izaten dira, lehenengo amarrak generiko izaten da. Dia entrenamento lasaiagoa, gimnasio asko, bindian ibil, igual biziketak ime bai. Eta gero ja, azkeneko amabi aztiak dira espezifikoak. Eta hori haitzen dira kalitateko entrenamentuak, tira luziak, entrenamentu luziak, azkarra maitzen, eta ja gimnazioa kendu itzen da, eta entrenamentua dira ja enfokauta ja maratoia prestatzeko. Eta bueno, ja askan galdera bat hasi er, mendik aurrera zer geratzen zaizu egiteko? Buf, hain aurten 1 kilometro eta gero ikusiko dugu, aber. Ez daukazu ja holan pentsatuta. Bueno, zer badaka buruan, baina pizkanaka. Burga. Bale, hau izan da gorkoz guztia, eta, bueno, Asier, mi esker, tarte bat gurekin izateko, hemen Azpeitin, eta beste bat arte. Zuei, eskerik asko. Eta sorte hon, munduko txapelket horretan. Bale, eskerik asko, agur. Olimpiar jokoetan lehiatzen den kirolari oro da punta-puntakoa. Denek ez dute oihartzun bera izaten gala ere, eta batzuk besteek baino errazago bere ganatzen dute publikoaren arreta. Joko hauetan horietako batzuk kale egingo dute, arrazoi bat edo beste dela medio. Atleta errusiarren kasuak izan du oihartzun handiena. Kontrolatutako doping sistema erabili izan egotzita, Atletismo Federazioen nazioarteko elkarteak herrialde horretako 78 atletei Riora joateko debeku ezarri zion. Tartean, dominen lehian ziurtat hartzen ziren hainbat kirolari du. Bi urrezko domina eta brontzezko bat irabaziak dituen Jelena Izinbaieva pertika jauzilaria da horietako bat. 34 urterekin, aurtengoak bere azken olimpiar jokoak izango zirela suposa daiteke. Baina nazioarteko olimpiar batzordeak inoiz positibo eman duten kirolari errusiarrei jarritako zigorra dela eta ezin izango du parte hartu. Bere herrikide Maria Sharapova ere antzeko egoeran dago. Bi urteko zigorra jarri zioten ekainean, eta irailean emango dute azken erabakiaren berri epaitegien. 2012an Londresen zilarrezko domina lortu zuen Sharapova. Hala ere, olimpiadetan ez egoteko arrazoi bakarra ez da dopina. Turrean erori eta izandako lesioagatik Alberto Contador txirrindulari espainiarrak ere ez du joaterik izango. Ez da Brasileko saskibaloi taldeko izarretako bat den Thiago Splitterrek ere. Urte hasieran aldakako operazioa egin zioten eta ez da garaiz osatuko. Lehian ikusiko ez dugun beste izar bat LeBron James da. Kasu honetan bere erabakiz. Denboraldi luzearen ostean deskantsurako aprobetxatuko dugu gara.
Ich werde ihn leider nie wiedersehen. Verflixt und zugenäht! Das kann doch einfach nicht wahr sein! Kaixo Berriazale, bi egun falta zaizkit Göteborgera iristeko, Jose Antonio Agirre lehendakariak burututako iesaldian bezala, bertan Riora doan itxasontzi bat hartzeko. Itxasoa ari naizela, bainua hartu berri dut eta egia esan ura epel-epela zegoen Suedia izateko. Eta alga gutxi batzuk kenduta, garbi xamar ere bai. Atzetik duran zikarioak harrapatzen ez badau, bidaia oso atzegina izango dau. Askoz ezatzeginagoak izaten ari dira, ur irekietan gorotz puzka artean ari omen diren triatleta eta igerilariak. Lehengo batean aipatu nuen, obren korrupzioa eta dopina zirela eta olimpiar jokoak sudurra estalita jarraitu beharra dagoela. Eta igerilarien kasuan hori ez da metafora bat. Herrialde txiroek guztiz garatu arte itxaron behar aldute lehiak eta hauek antolatzeko, ez da erantzun erraza duen galdera. Nik nire bidea jarraitu beharra daukat Suedia ezin garatuago honetan. Aio Berriazale! Pistako txirrindularitza eta taldekako probez gain, Sergio Fernandez Nafarrak 200 metro ezidun proba korrituko du gaur arratsaldean. Ander, zuz jubintzalea zer, ezta? Bueno, ba, txirrindula jozuna. Azkeneko saioan bere lorpeni buruz aritu zinen, eta pixkat nabaria zan jubintzalea zarela. Bueno, bai, esan lehenke bai ez. Bueno, ba, ez basara, irudi honekin jubintzale amorratua bilakatuko zara. Bere bosgarren domina jasotzen ari zela, keinu honekin harritu gintuen txirrindulari britainarrak. Taldekako jazarpen proban urrezko domina irabazi zuen Erresuma Batuak, eta erezerkia entzuten ari zirela, txantza txikia egitea bururatu zitzaion guiginzi. Bere taldekideek ezin zioten barreari eutzi. Tipo berezia guiginz hau. Ba bai, dena dela erezerkiaren une hori ez da bat eroso izan behar. Askok unearen emozioak eramanda negarrez amaitzen dute. Fijatu zara, Ander, bereziki estatu batuarrak direla gehien emozionatzen direnak. Sentiberagoak izango dira? Bani jortain zegunkariaren araberan, olimpiar jokoetan jartzen ari diren erezarkia bereziki tristea da. Musika ditu batzuek, olimpiar jokoetarako erezarkiaren bertsio tristeago bat sortu dutela salatu dute. Beste bitxikeri bat. Fejaiz Aldejani tiratzaile kubaitarrak, naiz eta urrezko domina irabazi, ezin izan zuen bere herrialdeko bandera ikusi, ez da bere erezerkia entzun ere. Nazioarteko olimpiar batzordeak Kubaiteko estatua zigortu duelako, karta olimpikoa ez betetzeagatik. Baina olimpiar poduneko une batekin, une esanguratsu batekin, gelditu behar banaiz, ni honekin gelditzen naiz. Tommy Smith eta John Carlos, 1968ko Mexikoko olimpiar jokoetan. 200 metrotako finalean urrezko eta brontzezko dominak irabazi zituzten, eta podiumean zirelarik Ameriketako Estatu Batuetako erezerkia joten hasi zirenean eskularru beltza jantzi, ukabila altzatu eta burua makurtu zuten. Arraza bazterkiriaren aurkako ekintza simbolikoa izan zen. Oso interesgarria gaur ekarri diguzun pieza, Lara. Baina, bueno, agurrezan beharko dugu gaurko saioari. Zue Berriazaleo jakin bihar, Lara,